aurrekoan zuzeneko bat egiten nengola Igonerekin hitz egin nun. Eta ideia bat komentatu zian, super guapo iruditzen zaidan momentuan, eta ordutik egonez denbora guztian horretan pentsatzen. Ideia hau zen, esaten zian, dago jendea irakurle klubak iteituna, igual aztertzeko liburu bat hilabetean. Eta beha bikoiztailea danez, eta nahi, komunean daukagu gustatzen zaigula ikusentzunezkoak, esan zian. Imaginatu adibidez egitea hori, baino euskarazko telesailekin edo euskarazko pelikulekin. Bai bikoiztuak edo bai euskaraz sortuak. Oso guapo iruditzen, porque gainera iruditzen zait behar dula. Oaintxe bertan behar dula bultza bat eta difusioa eta jendeak horri buruz hitz egitea behar dula euskarazko edukiak. Eta jun nintzen gehiago pentsatzen. Orduan ideia izango zen, Telegram talde bat sortzen da, ikusle etxekoa hitzen den bat sortu dut, profesionala da, baina, zerbaitetik hasi behar dalako. Eta X denboraro hitz egiten dugu pelikula telesail bati buruz euskeraz. Euskeraz ikus daiteken pelikula o telesail bati buruz hitz egiten dugu euskeraz. Traola bat erabiltzen dugu, eta orduan traolarekin komentatu daiteke sare sozialetan. Aldi berean, sareko euskal komunitatea indartzeko tresna bihurtu daiteke baita ere. Adibidez, bakoitzak bere eremura eramaten. Hau, sarietuko naiz pixkatu eta azaltzen. Eske pixka komplejoa izan daiteke. Imaginatu, pelikula bat ikusten dugu edo serie bat ikusten dugu, eta orduan imaginatu zuri moda gustatzen zaizula. Bazuk egin dezakezu, modaren begiragatik azterketa bat edo pelikulako edo serieko elementu ezberdinei buruz. Edo historia gustatzen zaizu, egin dezakezu bideo bat, edo testu bat, edo dana delakoa, pixkat kokatzen historikoki. Edo psikologoa zea, egin dezakezu harreman pertsonalei buruz. Ezakit, ulertzen esan nahi detena, eske kontua da, bakoitzak ikusi behar duela ze interesatzen zaion. Baina, helburua izango litzateke, noizean behin, egotea euskal komunitatean begirada ezberdin pila bat gauza berdinaren inguruan. Eta orduan, traolarekin, igual, traola erabili eta sartzen zea eta ikustezu jende pila bat, begirada ezberdinak ematen, zerbait berdinaren inguruan. Eta zerbait berdin hori da, euskaraz ikusi daiteken edukia. Imaginatu, zine podcast bat daukazula. Igual, tokatzen danean, egiten duzu, podcastaren atale izatea, tokatzen den telesailaren edo pelikularen inguruan. Ulertzen, pixka bat, izango zen horrelako konspirazio multiple bat, denak euskal edukia bultzatzeko eta liberean zerbait berdinaren parte sentitzeko gudanak, ez? Irutzen zait super interesgarri izan daitekela eta komunitate bezala izan daitekela super potentea. Eske gainera, hau okurritu zitzaigun, orain dela egun batzuk, eske hemendik egun oso gutxira, euskaraldia dago eta pantailaldia dago. Orduan, da momentu perfektua horrelako zerbait abiatzeko. Así que hori, ea zer iruditzen zaizuen, ea zer esaten dezuen, nei egia esan pila gustatzen zait, eta gero ez da gehiago pentsatu, orduan eta gehiago gustatzen zait. Uste kalatzen badu, eukizakela potentzial oso handia, eta lagundu ezakela pila bat potentziatzen euskarazko ikusentzunezkoak. Eta jake ideia hasi izan garatzen zuzeneko batean, eukieten beste ideia bat da. Eta egiten balin badagu erdietan, imaginatu, bi astero egiten balin badagu hilabetero. Hilabetero egiten badagu bi hilabetero eta bar. Egiten balin badagu zuzeneko bat. Eta saiatzen bagea lortzen, nik uste lortu daitekela, eta ez logo kalatzen badu lortuko dugu. Dan alako horretan parte hartu zuen norbait gonbidatzea zuzenekora.
eta horrela jendeak egin aldizkio galderak berari. Esango jazue. Esan deten bezala, Telegramen taldea dago, ikusle txokaitzen da momentuz, orduan sartu eta jungoa ikusten, zer ematen duen honek.